saiatu gara batxosnan aldu ditugun produktu gehienak bertakoak. Bertakoak izatea, eta bertakoak izateaz gain, aukera izan dugunetan ba, ekologikoak izatea. Bai ardoa, bai garagardoa, bai patxarana, bai orujoa, zukuak eta alako kontuak, ez? Bokatak iteko txokontan ere, pues berdina, bertako janaria eta haragia eta tortillak argiako kasetarioan etxean eginak. Ez da ohikoa hori, gainerako guztia ohikoa zen bezala, porque txosna gehienetan realistak izan da, ba, ezkerreko baloreak dituzten eragileak dira hoien atzean daudenak, baina, jo, hemengo produktuak ez erabiltzea nahiko bitxia egiten da, ez? Gainerako bizitzan esparrutan erabiltzen ditugun ideia, zergatik ez ditugun erabiltzen txosnetan, ez? Eta gurarena, pues, iturria baldin badakazu txosnan, zertarako gastatu behar duzu plastikoa eta kobratu ura ez dalako gauza baten gatik, ez? Eta, bueno, orduan guk egin dugun izan da plastikoa kendu, eta ura pues, nahi duena, ireki txorrota, bete basoa eta listo. Ara ardo jartzu barra bai, pagoa. Falta dena da, txosnen inguruan dago mugimendu hori guztia, ba, bueno, aintzait hartzea hor egiten ari den apostua, eta alternatiba goi, ba, bestea, ez? Beste atu zailagoa dira, ba, betikoa, Pepsi, Coca-Cola, alternatiba bilatzea, kasa eta horiek, nahiz eta egon, badire, badakigu etxasetan erabiltze dutela Bretaña atik ekarritakoa, o Aragoien oin dela gutxe esagutu dugu beste bat, por zirto, oso hona zegoela, ze beti kritika da, pixka, ez? Hola diela, baina, benetan oso hona, eta, bueno, horiek, etortzen hasiko dira. Eta gu guentza, bueno, gure almen txikiarekin pausu bat eman dugu. Ba, multinazionalekin konpetitzea presioen aldetik zaila da. Bakarri presiori begiratzen badiozu ez dago alternatiba sortzerik, baina nik uste dut presio ez haratago gaudela beste balore batzuk, ba bestu behar direnak, ez? Eta kasu honetan gu garbi dakagu, ba, 50 zentimo garestiago jarri behar badagara gardo, pues jartzen dugu, baina behintzat koherentzia minimo hori mantentzeko apostua egin dugu.